kideak etorri ziren. Ni unaiekin etorri nintzen orain dela 12 urte. Eta azkenean Guillermo ere hemen bizi zen, eta Tomasek taldea utzi zuen, Zarautzen gelditu zen, eta azkenean taldea Bartzelonan danak, asentau ginen. Eta ez dakit, Bartzelona ez da hiri oso handia, baina ez da txikia ere, hiri bat da. Eta horrek emate izkizu aukera asko, eta... Gaur egun zehoz egiten badezu berdin du behasaingo baserri batian bizi o Antarktidan o Bartzelonan. Gu bintzat hola ikuste dugu, musika asko deslokalizatu da. Gaur egun zu zehoz egitezu, interneta iotzezu da jendeai gustatzen bazaio, hor sortzea hori, interes hori jendean partetikan da hor edotzen zaizkizu aukerak. Gu bintzat hola sentitze dugu. Staying here with you that can help me push the end a little more. We know before you crashed. So don't you say a word that would make things seem worse. Keep the metaphors for yourself. Stop talking as if. Ni uste baietz ez? Artista bat ez da indekatu, baina goraberak badaude artista baten karreran edo bizitzan. Nik uste gure kasuan oso azkar nekatzea danataz da nik uste horregatik beti saiatzea zehose bergiria bilatzen, bergiro ilusio hori bilatzeko. Adibidez, jendeak esateu, zue diskoak oitzian zehose ezberdina itezu, eta nik uste baietz eta ezetz. Gure disko lanak behiratzen baituzu, erlazio bat da, baina egila da beti zehose bergila ekartze deula da horregatik handaz. Igual zehose bilatze deu, asko entzuten deu, asko obsesionatzea horrekin gero nekatutega da, beste gauza batea da, nik uste beti funtzionatu deu, hola, txikitatik handa, horregatik beti berdeu zehose bergila. Entzako ikaste prozesu bat. Eta igual, Igorrek esan bezala, zehozekin obsesionatzea, eta hori nola egiten den jakina ez, eta hortan atop esatzea, eta hori pixkat ikastezunean edo jakitezunean nola egiten den, igual beste zehoze bilatzezu. Eta nire ustez hori da prozesuan dinamika. Niretzako inspirazioa ez da hitza igual, ez da git. Ni lanan sinisten dut. Nik gutxi gora bera egunero saiatzen naiz musika egiten, da egunero naiz da ona edo txarra esan zehose ateatzen zaizu. Gero igual 24 ordu pasatzea da baloratzezu da esatezu jode kriston kaka indet o zehose ona da. Da nik uste lana da lana inberdezula da zuk ez dakizun noiz ateako zaizun. Orduan ez da igual urte batian 300 kanta iteituzu da 300 horietatik igual 2 oso onak dira. Orduan nik uste horregatik pena merezi dula egunero lan egitea. Ni bintzat hola gustatzen zait lan egitea. Nik ezin dut en plan 15 egunean potrojo en plan da derrepente idea bat etortze zait da orduan lan egiten ez. Nik orduan horian aurkian egun berde da egunean jotzen egon da... Dana bola ite dugu. Nik ere, guztiz ados. Inspirazioa badago, eta pasatzen da, eta batzutan oso azkar pasatzea, eta hor baina lanean egon berzea inspirazio hori pixkat harrapatzeko ez. Hori Picasso esate zinan, no? Inspirazioa etortzen bai ondo, baina lanean egon berde. Eta hori oso garrantzitsua da, egunero musika egitea, egunero estudiera jutea, egunero lan egitea. Eta suerte daukagu ez dugu inorentzako lan egin behar, eta
Osea, eta azkenean horrek zuk antolatzen zure lan eguna, baina lan egin behar da beti eta tope da. Sure what I'm waiting for your eyes through that disko berriakin, aparrekin oso pozik gaude. Nova Yorka junginan grabatzea eta hori esperientzia oso ona izan zen. Gero beste kolaboratzaileekin ere egin dugu lan eta hori guretzako gauza berria izan da. Eta asko ikasi dugu beste jende batekin nola lan egiten den, da beste produktoreekin nola lan egiten den, ikasi egin dugu pixkat, ez? Eta gero nik uste emaitzaekin oso pozik gaudela. Emaitza oso nik uste egin dugun disko handienetarikoa dela. Eta soinu aldetik, disko serioena, nire ustez. on the high